Zerretatu da? Bukatila. Venga, lasai. Krakin dau. Nahi, suave, bai! Los! Bai. Etxe indiat. Ni itxago nauk. Atzeti balima naiz, onero borondatez. Ari da mendia, bere legea sartzen, eta hemen indartsuna geratzen dira. Listo. Ikusiko nola petauko idan, Baina gu gurea, Aiarri ba, Esan. Oski, esan lasai. Artornaz. Gelditu bai, suabe etorri. Bi talde ingo ditugu, zuen artean. Eta urdinak ere, zatitu egingo dira. Beraz, orain arte taldekide izan zarete, hemendik aurrera, aurkari. Enoa izten. Enoa izten. Bane, pixka barabe, atzeko aiate itzau, eta horreko bai jan. Segi, edan. Segi! Oski, Dios. Oski, las. Regulatu, Bani oso gaizki. Ez da, iritsiko. Venga, las. Venga, atxa bure. Hola, zudurretik pixka. Ama, txapelduna! Oso! Venga, Oski. Aldala, sinistu! Hasta hoy. Guazen! Zerkatu! Pujame! Sprint utxa. Lehena iristen denak, arkeztu hartuko etxerako bidea. Ba, guazen Euski! 100 metro iristeko! Bai! Venga, oso ondo, venga! Tani, guretako ohore bat izan da. Eskerrik asko. Zazpigarren etapa 3 erregen mailako bidea. Atzo Tanitek lasterketa utzi zuen, eta 9 korrikalari baino ez dira geratzen. Gaur maratoia osatu beharko dute, hementxe hasi Pirinioetako 2. mendi garaienaren azpian, posetzen azpian, eta Pinetako zirkoan jarritako helmugara iritsi arte. Tartean, hornidura puntu bat, eta han, partaidetako batek, hankaterdi edo gehiago, bidetik kanpo izango du. Ia 52 kilometroko bidea egin beharko dugu Biadoseko aterpetxean hasi eta Pinetan bukatuko den 7. etapan. Azteko 11 kilometroko igoera Puntazueltza izeneko leporaino. Ondoren Urdizetoko lakua albo batera utzi eta 20 kilometro terdira arte aldapan behera joango gara. Handik aurrera 3 kilometroko igoera eta 8 kilometroko jaitsiera Pinetako zirkuan kokatuta dagoen helmugaraino. 41 kilometro, 41, bata bestearen atzetik. Ritmoa, segitzen. Bai, oso ondo. Ez arrapetako atzekoak. Bakarra batek itxagun heldu hemen. Ez, inope. Arrapatuko dituzue. Bai. Kurba horta, Batos. Venga, jazta, Hemen, Bat nirekin geratuko da hemen. Baina lasterketatik kanpo 7 minutuz bakarrik. Kontuz ba, Kontuz. Argi. Begira, Segi. urdinak bidea topatu zinek. Venga, hemendik. lasai larra. Baietz ba? Ez da biriken kontua, Akumulazio bat akazu ja. Venga, mutia, bukain arte, venga, irantzu, Eurre, venga! Oso lan. Astiria! Bazetoztik, Ondo guazela esataldaek. Bai, dana, Las. De chupar ruedas, aspertuta noia. Nik indarrak gorde barrean hau, estela. Zezande, kalderete buruz? Cago en Dios. Lasai! Kasu gezin. Y me cago en Dios, que no se volvió. Ez, horretxein, zeitu bepa. Nekatuta eta burumakur amaitu zuten lehiakideek aurreko etapa. Ibilbidearen gogortasunari hotza eta euria gehitu zitzaizkion. Gorabera guztien azterketa egin bitartean, Aierdik, sineskeriak alde batera utzi eta irabazitako masaiaz gozatu zuen. Bakit Madrikazio bat edo dauela atxetik, garin eskuetan, baina ez dute horrelako gauzetan sinisten. Ez dute horrelako gauzek norberan eskuetan dauzela eta ia, apurtzen dugun holako buloak eta, bueno.
nik lehen ezagot, be bai. Aierdik naiz da 10 masaje jaso, nik uste dut tipo hori ez dauela zela motatzeik, Eta tiroa te manda hankan. Fuertera, Oso fuerte. Nik bizarrestak izela nengo duten, zeske bitxu guantiek zelan dekote zen, osea... Dekogu dana superbusti, ez dekogu lekurik izteko bez ganera, bakotxako lantxoko badeko, baina eske dekogu ez 50.000 erropa bitxu zelan da bendan, Zein nagoan, eske... Nik jakingo ganu nola elurretan iruliko ginala, enintzen etorriko. Seri jo, Enaiz damutzen, baina, ostras, hasira nola jakingo ganu, elurreta eta pioleta eta krampoia jantziko genitula. Baina grazia horreik, ez jakitek eta gero hola oso. Txalare ni guztitea jungo nintzen finaleaino guztua, Finaleaino juteatik gane zer, Bai, hori ba, horreitxe gauz hemen, ez da? Guztita eta baita ezerrega bere, jungo nintzen ni. Bueno, hau bebai gogorra da, ez da bakarrik lastarketia da, orokorrien dana, extrem. Extrem. Egunon, Ine zapelakin? Egun argi ez da baina freskoa. Egunon. Zemuz geha? Do. Bakarrak erantzun? Txomine bakarrik ondo? Hau gogorra do ez da, Aierdi? Bai, hauaz, etapak aurrera, baina gorputxek apurke irten deuri kargak. Eta eguraldia, darropa guztiak, eran, Hori txarrena, netako. Atzo malkotan ikusi zintudan, erropagatik ez da? Honbeste egun euritan eta lurretan pasata, lehortu ezinik eta ba. Bai, hotza sartu gaten gorputz barruen da, ezin berotu. Atzo eurixa, edurra, dana guzti, bajonazoa sartu jaten, baina bueno, gaur euskixakin ja beste kontu batera. Azteko, begira, ze paraje. Badakizu ez zemendi den, ura. Anatzean ikusten den ura badakizu ez zemendi den. Ez? Posetz, mendia, Pirineotako bigarren mendirik garaiena. 3.360 metro. Gaurko etapa, 51 kilometro, ia maratoi bat, hemendik abiatuta. Biadoseko aterpetik, Pinetako zirkoan jarri dugun helmugaraino. Eguna, 1.722 metroan hasiko dugu. Eta lehen 2 kilometro terdian, 1.550 metrora jaitsiko gara. Handik, 11 kilometroan goranzko bidean joango gara. Punta sueltako lepora, 2.330 metroan. Han, Urdizeto lakua albo batera utzi, eta 20 kilometro terdira arte, Peheruntz joango gara. 1.155 metrora jaitsi arte. Gaurko hornidura puntua, 28 kilometro terdian egongo da. Txisauez herriska pasa ondoren. Bertara heltzeko, aldapa motz, baina gogorra izango duzue. Hornidura puntutik abiatu eta 3 kilometro terdian, 32 kilometrora arte, goruntz jarraitu beharko duzue. 2.155 metrora heldu arte. Handik, 8 kilometroko jetxiera, Pinetako zirkoan jarri dugun helmugara heldu arte. 41 kilometro, 41, bata bestearen atzetik. Bai, orain arteko etapaik luzeena. Kontuz, jan, edan, erritmoa, klabea izango da. Vale. Hori izan da. Aierdi, Larra, mesedez, jarri, mai honen, onuzko aldetik. Gaur, 3 taldetan abiatuko gara. Eta 3 talde horietatik, bitan kapitainak zeuek izango zarete. Eta orain, jarraian, bion artean, minutu batean, 3. kapitaina zein den, erabaki behar duzue. Hartu erabakia, eta nik aldetu arte, ez esan. Mesedez. Nahi gutaru, igual ziak zein nahi ez. Kaldete era, edo zer. Nori gutaru. Venga, ba. Argi daukazue? Bai. Azkar zamar hartu duzu erabaki, ez da? Ez da, asko pentsetako. Ez? Haulen bat? Ez, guztiz kontra. Beste kapitaina norri izango da? Kalderete. Oso ondo.
Kalderete, jarri Larra eta Aier diren ondoan, mesedez. Kapitan modura gustora, zer anima hoiten dit, eta, bueno, ikusten da netaz konfiantzen duela. Adinean nagusinari utziko aldiogu, aurren aukeratzen. Bai? Bai. Kalderete. Talde gorriaren kapitaina. Beraz, aukeratzen lehena, Kalderete izango da. Beno, nola aldatzen diren kontuak, Atzo marraz beste alde, eta gaur kapitain, eta aukeratzen lehenena. Horixe da, gailurra ekstrem. Aierdi, 42 urte, ezta? Bai. Beka, aukeratu. Berdea, edo orlegia. Bai. Hartu besokoa. Talde urdinaren kapitaina, Larra izango da. Larra, segi mesedez, trapu urdinaren ondora, eta luzamendutan galdu gabe, aukeratzen hasiko gara. Kalderete, bota. Bueno, Txomin aukerako dut. Aurrera Txomin. Zergatik Txomin? Bueno, hauan dioztet berakin ibili batera, da, bueno, gehien bat indartxu ikusten dialako. Larra, bota. Palantza hartu ez. Palantza. Aurrera, Jose. Zer dela eta, ondo ikusten alduzu? Bai. Aurrenengo 3 etapa berekin initun, da ondo, eta beak ehala komentatzeu, gero eta hobeto sentitzeala, eta... Aiardi? Bai. Bota. Iñaki, Raskin. Tolosaldeko mandoa, Iñaki? Bai. Zergatik Iñaki, Aiardi? Neke inderra zorraineko korrankatan. Emongo Iñaki. dugu, dana emongo dugu. Sekula maratoirik egin alduzu? Entrenatzen bakarrikan. Entrenatzen bakarrik. Bai. Bueno, nire lehenengo maratoia izango da, 100 kilometro mazkidanken, ni uste indatxu nahola eta ez dutela arazoik izango karrera bukatzeko. Kalderete, irantzu, Auskin eta Ane. Behar bada Auskin, indartsuena, baina atzo ez dakit, nola bukatu zenuten, segun artean. Bota, 3. partaidearen izena. Irantzu. Zergatik, irantzu? Atzo indartxu ikusi non, eta nik uste hobeto rekuperatuta hango dela. Auskin ez alda indartsuagoa? Igual, bai. Baina hemen burue behar da. Eta zer ikusten duzu, buru gehiagi gabe Auskin? Bai. Eran. Segi. Segi, eran. Segi! Hostia. Lasai, Auskin, lasai. Ondo, Kalderete. Zorionak. Danak ekartzea zortza. Bai, oidek. Zatio, horire pasoztu las de Cain, han beti. Hango hien, ezta? Guain bajo korrik etzitzen. Bai, ala hori. Beste danak aurrera tatzen da, gero norbera ostean Parisakin. Bai. Atzotzen duten, oso ondo bukatu, bien artean. Horti dator erabakia. Bai. Vale. Argi eta garbi hitz egin da. Eskartzen da. Eta uste dut, epe luzera beti hobeago izaten da. Azkena esan behar dena, aurrena esan, eta epe luzera asko zer hobea. Bai. Atzoko egoera ikusita, nahi gonuen pake pixka teuki, zati odol berokoa naiz, eta orduan egun bat hobi pasatzen badie hobe pixka nire burue lasaitzeko. Kalderetek bere iritzi jauka, nire gatik eta uste beste gatik iritzi batek ikola. Baina, bueno, ni nezin hor beha izateko nola pentsatea hor da nola ez. Larra! Auskin. Aurrera Auskin. Larra, zergatik Auskin? Beti ezinean bezala ikuste zagio beti polikillo, baina beti segi eta nundik handik ateatzitu indarrak eta nik uste gaurre atako itula da horrexeatik. Auskin, egunon? Non? Zer moduz? Bueno. Bueno ondo, bueno gaizki? Erdiparen. Erdiparen? Gaur maratoi bat egiteko, erdipare baino zerbait gehiago beharko da,
Bueno, Vale. a ver. Ayerdi, Ane. Ane. Azkenerako geratu da, Ane, Ayerdi, horrek zer esan nahi du. Esan nire azken aukera? Etzen zure azken aukera. Ez. Jakiteri baldaukagu, zein zen? Zein zen, ez dut esango. Vale. Hane katxo momentu txar bat eukin zegoen, bajonaz bat eukin zegoen etapa amaitu zanean, baina nire ikuspuntutik bajonaz hori esan izan fizikoa. Nik fizikoki bera ikusten dut fuerte. Hanek erronka polita du, Ayerdi eta Iñakiren erritmoari jarraitzea. Kalderetek, Txominek eta Irantzuk talde gorria osatu dute eta indartsu ikusten dute euren burua. Urdin kolorearekin, Larrak, Apalantzak eta Auskinek ere talde sendoa eratu dute. Aurretik, bide gogorra, baina nork esan zuen, bizitza erreza zenik. Bederatzi geratzen zarete, lehiatu, baina gozatu. Animo jendea. Vale? Venga, erorte. Kurba horta, Batos. Venga, Venga, besoti heldu eta karre. Rimu jautzi, rimu jautzi. Gorriak hortxe arazoekin, une honetan minutu baino gutxiago, beira Irantzu honez. Arrapatuko dituzue. Bai. Irantzu, Ixebes. Itxea fantazku berta eurak eguan da baino. Venga, Irantzu. Ama! Irantzu! Apa Etxomi! Apa Kalderete! Apa Auski! Ia 42 kilometroko bidea bete beharko dute lasterkariek. Hiru taldeek nahiko parekatuta dirudite. Oso indartsu eta antzeko abiadan hasi dute lasterketa. Lehen kilometroak elkarrekin egin dituzte, baina aurretik jarri da talde gorria berehala. Kalderete buru duela, bere lasterkideei erritmoa markatuz. Bai. Hori gatortze gure erritmo. Bai. Vale, jarri hola. Dano batea juntxo. Dano batea. Bai, zingoa. Venga. Kantzaro bizka ditxua. Egu ritmoa jarri eta guri eman. Las. Izakurri hori. Las. Las. Iratzu, geldi. Izakur zarrai. Venga. Guazen gurea, Ez kontagia hoiekin. Arra. Baina ez, haue polikillo ditu, esku ez polikitu. Ondo gaizti. Asai. Esati, Jose. Ritmoa jartzeko nik. Dutxe. Arrazte gik, Bai. Ja. Entzantegi, Ni jarri berri dean lekun jarrikoet. Baina nire taldei. Ez beste. Albadiet, bintzet. Gero, ikusko. Ja, de chupar ruedas aspertuta nagoia. Nik indarrak gorde barren hau, estela beti aurretik jarri eta nik nahi deta jau. Nazkau naiz, ia, tanto chupar rueda. Aizu, gaur iruditu zaizkit taldeak oso berdinduta geratu direla. Hor bai. Eta harrituta geratu naiz Kalderetek Auskini nola egin dion. Gurutxo handi bat. Oso ondo, maratoi bat egin behar dugu gaur, Bai. Zena zoazte? Ondo. Ondo, ez? Ondo. Eroangarri edan ritmo bat hartu dugu. Soluzioa da ondino. Este 7 kilometro inguru gora dekoguz. Honi inderrak orden da dire. Oie gehiaze. Markak, Pixkanaka, aldapak gogortu ahala, taldeak sakabanatzen hasi dira. Gorrien artean Irantzu sufritzen dator, baina Apalantza eta Txominen erritmoari eutsiz. Azkenak berdeak dira, erritmo asko neurtuz, Hanek ez du eta lehenengo kilometroan lehertu nahi. Aurretik talde urdina, oso motibatuta eta ziztu bizian. Zure, parea. Arra, Jose. Zer mogu zauzkin? Bueno, bere ritmo ondatzen nahi gaituk. Buruz da onda? Bai, pixka bero. Kalderetekin. Piki, zere bik. Nik uste dut. Eskatu ezkio ematen mutila da. Bai. Bukaeran, Jose. Eskatu ezkio emateik neurren iman. Bukaeran asko mateik. Kalderete ez esate, pa? Nire lekoa mazan zingo zen. Te joda.
Zer zande, kalderetik buruz? Esatean nereatik. Bueno, atzo konforme daula. Dikin dakoakin. Esprin ezema joguan. Espina zeatik honun? Bai. Nahi ez altu. Oizetenik? Dia baino ez etorretzen. Dana eoskortuta daukak. Behakin itzein alduk. Ez? Etxe egiteko esmoik? Beha nahi gena pentsatzeik, nereatik. Nahi berritxuzik. Eskin aukera dut, kalderete komentatu hor ez zeola guztua eta pentsa dut igual horrek barruan amorru pixka sortuko ziola eta gaur demostratzeko goguak dugula eta dudan balimaneo horrekin garbilo gauzait. Eskubira. Zati honu esprina ahí. Cago en Dios. Lasai, kasik ezin. Me cago en Dios, que no salgo yo. Ez, horretxe izaitu bepa. Jo, hemen aldo etik, eh? Hau la hostia. Cago en Dios. Hori hartuzak demostratzeko zela, Hostia. Demostratzeko. Euki gozia, la hostia, gozia. Nago aiatzek ganean esan, tiratzen ebakikala. Rote pixkat. Bizibilida Zumaiarra estrategiarekin. Hauskin akulatu eta haren amorrua erabiltzen ari da erritmoa estutzeko. 2 minutu terdira kaldereteren taldea dator. Irantzu pausua moteltzen. Oso gertu berdeak. Han ere gogotik sufrituz. Arrasatearra trebea da aldapan gora. Gernikarra berriz, maldan behera. Korrikalariak elurretan sartu berri dira. Hoi bezala, arazoak hasten diren gunera. Begira. Pasa, segi. Urdinak bidea topatu zinek. Urdinak bidea topatu zinek. 2200 metroan zaudete. 2200 metroan. Angora jo berdiu. Angora. Antzia bidia. Inkaso. Anola zia bidia, hankamarkak eta. Hone galdute dauz, Bai. Venga. Venga, ba. Venga. Oso ondo iratzu. Talde urdina une batean bidetik atera da. Eta begira nola datozen. Orain, talde gorria minutu ingurura. Eta talde berdea ere, ez da partean. Elkarren gainean datoz 3 taldeak. Zer ikusi behar dugun batek daki. Eta oso garrantzitsu izango da, hornidura puntura azken lekuan ez iristea. Venga, hemendik. Hetxik ingo dituk, area. Itxera, hemendik izkutau. Hor, bidetxurra horrean markazik. Aitzaldek, hemendik izkutau. Bitxurra, bera, hoixedek. Igualadek. Lasai larra. Hor bera ez aldo zerre, hankamar. Hori izango, pistati izango. Hankamarkaiko ez aldo horrea. Zer da. Hanekiz bata, Hemendik o hanbidi izan birau. Hanekiz jartzen izan dugu izan, Begira. 3 taldeak elkarren gainean. Punta zueltza azpian, 3 taldeak elkarren gainean. Arantza. Hor daz, minutu erik kristu. Hor daz. Alberto, beira. Eneiz jarraitzen hemen, guztien lasterketa. Kriston ritmo honean doaz. Kriston ritmo honean. Zein doa aurrena? Zein esango zenuke? Berde. Batez. Ez? Hiruak paretsu. Hirurak gehibon, doaz elkarrekin, bata besteari indarrak neurtuz. Baina hori baita eraginetek gaur etapa luze xamarra dut. Ni uste diat, aseran nahiko duela regulatu. Kontuz! Argi! Hauskin! Larra! Jose, geldik egon! Biletik bat inda urdina. Bat. Ez da bide gatxe baina, kontuz. Bai, Puntazueltzako lepoa gainditu eta talde guztiak elkarrekin datoz aldapan behera. 3 urdinak denbora asko galdu du bidea topatu ezinik, baina pistan sartu eta berehala hartu du abantaila. 10 kilometro geratzen zaizkie hornidura punturaino. Haien atzetik 2 minutuko tartearekin talde gorria dabil.
4 minutura berriz, lasterketa isten talde berdea. Hane mina sentitzen hasi da sabelean, eta asko kostatzen ari zaio erritmoa bizitzea. Eskarrago zatozte, 4 minutura ontzeat eta 1 minuta 20. Eta komeni lehemanen harrapatzen. Hane, zer moduz zatoz? Nengo berdin. Minez. Bai. Indarrez, zer moduz? Indarrez ondo. Indarrez ondo. Baina... Eman. Besteak honi ez doaz, Keskatutan hau tripak ez da hitze ze pasetan jaten hor. Diafragma oso tenso dauko, dezinek arna sartu da, nuke zinot korrikaikin, kriston mina. Kendo hori burutik eta bain. Arrasateo kastie. Venga. 3 minutu azpitik, Bizkorrago zatozte. Beira. Usten? Beira. Nola itxuri gabe izate jaten, Opan, Vale? Venga, jarri. Zeran, ez hori herrimun, Poliki baina aurrera, venga. Venga, Irantzu, Bai. Oso indartxu, Eta horrekatio aukera hartu zaitut, Banekin indartxu bukatzen du latzo. Eta betxu. Venga, kurba emetxeia, 10 pauso oinez. Vale, jarri. Listo. Jarri. Bertan gare. Bai. Hori da. Nada. Batoz, hori bai. Oso atzen. Ez, pentsa, 1 metro dauzko. Bai, baina ezin garrelaja. Venga. Haupa, Venga, ba. Irantzu bai, Hartu arnasa. Venga. 28. kilometroan dago gaurko hornidura puntua. Txisauez herriskan. 1350 metroan, Bielsa-Haraneko herririk altuena da. Paraje zoragarria, landarez eta animaliaz, ondroso hornitua. Bertara azkena iristen den taldeak lasterkari bat galduko du. Baina argi, kanporatuak aukera edukiko du eta 7 minutuko atzerapenarekin lasterketari berrekiteko. Nik uste gertu ibili txula, hemen atain diula, Bai, hemen tarti egin dio, Ondo, Ondo ba, Ondo. Oso egiztik eta Gorde eta importante bizkajun, Gorde. Gorde. Gau, hemen dikane, Hei, jazta, Hemen, Hemen. Han undatu zen gari. Bai, urdinak, ez? Urdinak, bai. Urdinak, dira zen hori eztia, ondo bi ikusten, baina... Urdinak? Ba, oen dio faltazitek metro batzuk, Ondo iristeko, baina... Betxo gorri, bai? Bai, han beste talde, Alberto. Jauna. Ze diferentzia hango da, gutxi gora bera, zu iritziz? Etzea, da, 250 metro. 300 metro, Bai, ongo itxuk, Antze esatezu, Irantzu etorrik dela sufritzen? Irantzu esateki, baina netzako atzeti datorren talde berden gaur hane okerrego zebilek Irantzu baina. Irantzu bere martxa bazak errek. Ikusten? Bai. Ikusten dituzu. Venga, ordauz. Ordek, hor, 200 metro, Jautzi, rimu jautzi, rimu jautzi. Gorriak hortxe arazoekin, une honetan minutu baino gutxiago, beira Irantzu honez. Eutzi, holaxe, xoa, venga. Harrapatuko dituzu, Bai. Hartu arnasa. Bai. Hartu arnasa, kendu Ikusi, indiopa. Denporian da zau igual. Venga, gero, hartu arnasa. Are, pertsonati eta pitxataruz. Ai, lasai, kurba horta, Batoz. Venga, Venga, besoti Bai, enduta, Irantzu, karre. Gero ordu erdi irakagota. Venga. Irantzu, guazen, Hilo bizi, Irantzu hori da. Hilo bizi. Amen da, 20 metro. Venga, 20 metro. Irantzu, Venga. Ixebez. Gitxea fantazku berta eurak eguan da baino. Venga, Irantzu. Bueno, txipitxapa batu, zi. Bai. Beira hemen besteak. Apalarra, hori jaurretik, zapaldu! Apa hori bate! Azki! Herri zaure! Oso ondo, venga, Arki. Azki! Hala geharrak, Oso ondo. Gorrik hor datozte jarru. Bai, baina oindi behar diek, denbora pixka. Bai, pasio tartia. Beldur pixkan egan haber lertuko ten izan, etapa bukatu baino leheno, baina guain arte ondo etorri gara eta hemen gora azaldu nahi ganen da inorrez genunen ikusten, oso guztua, ez?
Venga. Itxagunea duenen, pakerra batek itxagunea duenen. Ez, inope. Hane, zuk? Zer? Ez, ezta? Venga, guazen, beira. Ageri ez. Venga. Hori da larritzen da zena, beira, Venga, hor berri! Apa! Ea, Txomi! Hartu makila. Dipi kapa, makila lagundu. Bat eta bestia. Oso. Bat eta bestia. Asko, hori, Istia. Toka txizan. Oso. Onden pora pilo bataka. Oso. Hain, rekupera emardeu. Estiramentuk eran. Bai, dana, Lasai, Bai, berdiek ikusi guz horre hurbil eta ez dutu dugu pilo bat, da ez dutxerakoan, pasau inaz bueltaz. Espero dut buelta moti hemen oin paseiatena. Oin apur bat baju topetanaz gorputze debile sentitzen dut. Baina, bueno, aleginduko naz gorantza eusten eta berantza egurre moten. Venga, Ane! Oso ondo! Beira zenbat denbora duzue! Oso ondo, Ane! Oso ondo, Ane! Iñaki, landu, Ane, Iñaki. Beira zenbat denbora errekuperatu duzue! Venga, bazen hor, erabili makila! Bai, iruten dabiz, Lasai, bera iruten dabiz, Lasai. Bultzaka karre. Jantzu, bukartu iba gero hartuko, Tranquilon. Venga. Ibalde, Ana, Txika, torrea. Ikusten, denbora. Denbora. Oso ondo, txiki. Oso ongi. Ez etzi, Oso ongi, Terrible. Hau ze pare. Lasai hartu. Komentatu dit, zabiltzala hor, armasketa arazo txiki horiekin. Baina ez da biriken kontua, Ba normal, akumulazioa da kasu ja. Baina beira, hor da kasu helmuga. Iaia biztan. Nik suposatzen dut eurek hori denboria murrizteko guri kriston esfortzuen jabiela. Orduan, gure dut pentsa, ni be txarto banauen, eurek edoan bera ez dauela oso ondo. Entzun denok, mesedez, Aurretik, talde urdina. 2 minutu eta 59 segundora, talde gorria. Eta 3 minutu eta 59 segundora, talde berdea. Talde gorria eta berdearen artean, minutu bat. Ikeragarri rekuperatu duzue gorazkoan. Entzule. Orain, 2 minutuan, berdeak batzarrera. Zuetako bi atera, eta beste bat, aterako da, bakarrik, 7 minutu berandu. Azkenengo irtetzen dena, azkenengo iristen bada, kalera. Da zaitik ez hori zezu ibixok, harrapa ingo dituzue. Fijo. Proposamen hori da zu bakarrik joatea. Bai. Lukote, de marcha. Beto goizkoak hartuta, beti gora. Derri. Seri lasai. Bueno, vamos, mentxe. Zer moduz? Ondo. Igora politia duzu, Bai, saldo bero hartu dut. 3 minutu baino gehiago errekuperatu dizkezue, ez di taldeari. Goizean, gogoan duzu ezer esan dudan batzarrean. Bai. Hemen eraginak izango zirela, eta eraginak larriak izango direla. Eta alaxe izango dira. Zuetako batek lasterketa utziko du. Hemen. Baina lasterketa utziko du 7 minutuz. Hau da. Zuetako bi atera, eta beste bat, zuek erabakitzen duzuena, aterako da, bakarrik 7 minutu berandu. Bakarka. 2 talde izango zarete. Ez zarete taldea izango. Azken ateratzen denak, aurrekoak harrapatzen baditu, azken egisten den taldea, arriskoan egongo da.
Azken ateratzen denak, lehena iristen bada, gaur bi sari izango dut. Azkenengo irtetzen dena, azkenengo iristen bada? Kalera. Zazpi minutu gehitxo ditu nahi. Gutxi? Asko. Gutxi bai. Pentsatu lasai. Indarrez nola zabete? Nekaduta. Hor emon dugun azkenengo tramoan emon duguneaz. Hor nekatu nahi asko, da hemen gora... Ekaro, zazpi minutu etatzea ekena, aurren egotikan 10, 10 da gehiago jamaikea, aurren egotik. Bigarren gotikan ja behatzia. Hoi ez ditu, zazpi ja behatzi ditu. Da zaitik ez hori ez zui bisok, harrapa dengo dituzue. Fijo. Hori... Proposamen hori da zu bakarri joatea. Zui ba. Enauen ez ondo, azkenean eurak aprobetxa dizela eta nik... Ez da jartzian el punto de mira, ez da izla esan ez. Zure buru ikusten duzu talde gorria harrapatzeko? Bai. Bai edo bai. Guruzko dana mugak. Dana. Erabakiren bat hartu behar da. Orduen, zu proposatu oso zure burue, ni beni buru proposatzen dut. Honek biek euren kabuz badoaz, dani bakarrik, eurek urtengo dire bestean gandi minutu batera, ez? Bueno, egon dana abantaia. Minutu batera. Hor, harrapo ingo zu, hor ez da gazorik. Azoa da, gero, atxean, janik. Ni ongonaz, ni bakarrik eta zu joan horretik. Ikzortzi, jamarko izkio bestei? Ikzortzi bestei? Zortzi, edo zazpi. Zazpi guri, beste zortzi? Zazpi guri. Zazpi honei, beste zortzi. Bai, ni ongonaz. Atxetik, bai. Baina azkena geratzen baldin mazaitxea, zoi? Bai, hori da dauna. Zure burua indarrez ikusten duzu? Bai, indarrez bai. Nitana mongot, nekoten guzti mongot. Hori badakit nik? Ze aukera zegoen, beste batzun buru arriskoen ipintea. Bueno, barkue hundi duten dabilenean kapitaina da azkenengoa otaten dana, ez? Ba horixe. Erabakita? Bai. Erdi, begiratu nahi, zorionak. Bako txapelduna behar dizkiago, bale? Hane, begira gizuna, bere buruak gilotina jarri du. Gilotina egiten du, bai, honetan emango du, orain zu, beste mila joan behar duzu. Eta pentsatu, ea hirurok, salbatzen zareten, bale? Bai, Ana. Bega. Bere burua arriskuan jarri eta aurrera jarraitzeko aukera eman die Aierdik, Iñaki eta Aneri. Ausardia handia erakutsi du. Igorrekoak argi dauka, 7 minutu horiek gainditzeko gaia baduela. 2, 1, guazen aurrera! Apalantza Auskin eta Larra abiatu dira anoa puntutik. 2 minutu eta 59 segundora, hiruko gorria. Irantzu indar berrituta antza, baina bere taldeak urduri dirudi. Izan ere, minutu bakar batera ekin diote bideari, Anek eta Iñakik. 7 minutu igaro ondoren, Aierdi aterako da. Bere onena erakusteko, grina biziz. Abale, haupa. Hau da klabea, Abale, moin zurrituen, ontxe, Horratzin, berdi, hemen gorriak, Hane, Iñakin launtzikin, geruta gertu. Hondi 8 kilometro faltai eta karrera iztue. Zein lertu gorenu, Hane hori dantzu. 3, 2, 1, guazen Aierdi, zan degun bezala, azkenak aurrenak izango dira. Apa, Aierdi! Guazen, Venga, Aierdi. Arropatuko dituzula fijo. Venga.
Zer moduzua, regulatzen? Hasiera beti iziten da paratu gero koste urri martxean, baina gero behin jarri martute, hobeto ja. Venga, satitxontan trote pixkat, hori da. Gure referentzi bisualen arabera, berdeak azkarrago datozela. Hau, bi egin beharra hau. Zer, ben ahi erdi toperten gola, oso ustek? Urten ez da, baina danan bongora bela, bai. Beste aukeraik ez dauke. Zogu xomen? Ni ondo, hau oso ondo. Bai. Bera eta hane, xangora, hor. Zehatzen ikusio da Iñaki be, ontxe metro batea auke. Bai. Orduan nik uste, hane irantzu xangora lasuntu. Bai, izta? Bai. Apa, zer modu zinatzu? Banoa, dena emoten. Garnikako basurdie, Bai. Boluntza arazo gehiagorekin, ezta? Bai. Hemen. Beruntz ondo. Aia, konbotzen zen. Amendik. Refleje de Pineda. Pineta. Markak, Irantzu gogorrari da presiopean, baita Ane eta Iñaki ere. Berdeek, atzetik, 40 segundora daukate kaldereteren taldea, eta asko estutzen ari dira. Talde urdina eroso doa lehen postuan, Aierdi berriz, azkena, baina korrika bizian hasi da, eta azkarrari da, gainerakoei minutuak kentzen. Lehiakideak sartu dira etapako azken igoeran, urdinak lehenak, eta gero eta gertuago atzetik, gorriak eta berdeak. Aierdi berriz, inork pentsa baino lehenago, taldekide hoiak harrapatzea da. Venga, hartxe dauzkazula. Aierdi jamen undan. Aierdi jamen undan. Nola harrapatu? Nola harrapatu? Bea lehenen. Apa, Aierdi. Venga, ordekuz, ekipo. Aupa, Venga, Ane. Aupa, Ane. Venga, Titu, venga, ba. Aierdi. Iña, venga, hor dauz eta. Venga, Aupa, Ane. Dios. Venga, Ane, animo. Apa, Aierdi. Zer modu zuaz? Ondo. Ondo? No, ja arriskutik kanpo, ezta? Bueno. Erritmoz ondo? Zein dezu? Hasieran jo, ezta? Bai, baina. Neurtzen. Bale. Oantxe 32 kilometro tardi. Eta 2020 metro. Beste 120 metroko desnibela igo. Eta gorantza da. Oso ondo, Zer, txomein ezon, espero, Aierdi ainazkar etortzi. Ez. Erra, fenomendu. Azte pasako batxu. Hau, Aierdi. Haupa, horrengoan Aierdi makina. Gorri harrapatzen. Nintxo bertan. Metrotan gitxi, baina segundotan asko, Goeran 8 minututan duizki, Minutu erdi baino goixa. Antzu, minutu atzekuki, eta sakarrakaru. Aldeak adu, dana. Opo irantzu, Alde, Venga, berantzkoan dena, Bai. Dena eman behar eta minik hartu gabe. Bazetoztik, Ondo guazela esat aldaik. Etorri bazetoztik. Han? Torri, gu gurin berdio, torri! Baina aitzaldeek. Eanak, hor jota bere igual izango behar da. Keba? Netzako ez, torri! Aierdi bazetorrek, Aierdi bazetorrek. Aldator? Bai. Etxe zelaian erdi nola gutxera. Hango zelaian erdi nola gutxera. Ikusi alde, xoru? Bai. Hostia. Zetan algo behan, ziziten lauretan, eta natorrenean ja, marka gorri arantxa, zuri arantxa, GR amaika, GR amaika.3, GR amaika.5. Amets gaiztutan. Joder, hostia. Erretinoa. Peinetako errepublikoako 8 kilometro falta zaizku. Eta gorrixek eta berdik batea.
Horratzin, berdi. Hemen gorriak. Kalder eta txomin irantzu animatzen, demora duzun. Baina batzetik, Hane, Iñakin launtzikin, gehuta gertu. Hondiz 8 kilometro faltai eta karrera iztue. Zeldatu genu, Hane hori irantzu. Segi helburu bardinaz, baina nik uste dut, pasaen bazku beran atzetik juteko arazoik ez dakauela, Era mailera pasa. Une honetan txe, Iñaki eta Hane, talde gorria aurrera. Guazen atzetik. Korrika txikien, Guazen atzetik. Iñaki eta Hane eskutik helduta. Atzan eixalik, Eta hemen, talde gorria. Atzan eixalik eta. Ez da bromarik egin. Hala esker, gain hori jo, eta 6 kilometroko beranzko bidea. Hor, irantzu hobeto konpontzen da, konpondu da Hane baino. Kari, alun jarrekoa. Venga, alun jarrekoa, irantzu. Oine, esko zobeto. Hori da, inkatak asu. Golantxik. Iñakik eta Hanek talde gorria aurreratu berri dute azken jaitsieran, baina irantzu aldatzpeera zeinen bizkor moldatzen den ikusita, borroka estua izan daiteke. Oraindik ez da ezer erabaki. Aierdi bigarren dator, talde urdinaren gandik, gero eta gertuako. Han beste marka, Han beste marka, Han aurrea, Han guarria eta. Venga, guazen, Asai. Aierdi etorriko. Asai, larra, ostia. Aierdi, zu baten. Bai. Zuztu izo harrapatzeko lain zokela? Bai, aixo. Zuei? Guri, aixo. Akaso, bai. Bai. Beha nahi bai? Ne ez egin porta harrapota. Azkeneko taldetik 7 minutu ateak, Ba, hau fuerte zio. Ez zuko zara horrekoak harrapatzen. Ez. Patxada sartuko ez du? Bai. Regulatzen, buru erabiltzen? Bai. Buru erabili behar da, Bai, baina... Bihar beste etapa bat dago. Baina... Olako premioa ematea buruari, ez? Zure egoari... Zakizu nire egoa xazetute dagoen. Ja, posik egun beharko duke. Oso posik. Bi talde harrapatu erraz? Ez, batez beran ama dutelako. Hori, ja. Haupa, irantzu. Ja, Saka txetzelako luarin eta. Hori da. Haupa, irantzu. Iñaki, beti! Irantzu, minutu bat. Irabaziko du indarrak ondoen neurtzen ditu. Dudik ezin, Listo, segi. Ezin jau. Saka txetzelako bestela egizin jau. Hemen kontu. Horla baina do, Venga, gore! Bat indagorrik! Ze txomin? Hostia, horkatik... Ahí va, motxili! Eru motxilite guazen, karri bazoik. Ze txomin? Ba, txarto sartu daiki. Karri bastik eta guazen. Ba, biek karri bentzat. Zorkatila bihurritu? Ba, belaunde biskat. Belauna? Bai, baina, bueno. Venga, Jarraitzeko. Bai. Bai. Barka, irantzu. Barkatu niri. Venga. Irantzu, segi. Irantzu ez da galdute. Animo txomin, Irantzu ez da galdute, berai be pasalik, Lase, bai. Gazte, biratzea. Iarri. Venga, segitzia zekak, lasai. Segitzia zekak. Gure, Zakatu ozkin. Ez diguztana. Ixaua. Ai. Nintzia. Venga, kruzia. Venga. Solo. Zenbat falta, Niko? Zenbat falta, Niko? 3 kilometro. Este 3 kilometro? Ai. Oso ondo guaz,
Tomi, zer moduz belaun hori? Ia hobeto. Bai? Bai, asentaten. Venga, hemen ez te jakiten, Minutu erdi bat, bale? Minutu erdi bat. Dale, bihur baik. Irantzu berai bebardi pasaliketa. Jarri. Hosti. Jarri aurretik. Venga. Irantzu, dale. Ni zainizio, ez perupani atxik, Une honetan egoera, Txominek belauna bihurritu du. Hortxe, aldapa txar batean. Eta Iñakik eta Anek martxa egin dute. Ai. Segi. Kilometro terdi baino ez da geratzen gaurko helmuga jotzeko. Pinetako aterpean, Ordesa eta Monteperdidoko Parke Nazionalean. Ara helduta, lasterkari batek saioa utzi beharko du. Gorriak eta berdeak gogor datoz, azkenak ez iristeko. Aierdik aurretik jarraitzen du. Denok utzi gaitu ahobete hortz bere erakustaldiarekin. Zorionak gizon. Eskerrik asko. Kriston etapa gaurkua. Ai, oso gogorra. Maratoi bat. Eta ikusten doa ja banderak. Beraz, disfrutoko dut, Nori eskaini behar diozu gaurkua. Nire alabak, Maiur Doneka, nire emaztea itxaso, nire gurasoak, aita ama, nebarrebak, familia, lagun guztiak, eurrik aiti. Espero dute hemendik aurrean nio holango gehiago gotea. Artista bat, Eskerrik asko. Ara zuetzako. Disfrutako. Bai. Etzeo ginezelaken! Oie! Etzeo! Aizkena atera eta aurrena sartu, oideak eta gizola egin bardona, neka behitio. Apa, oso ona! Zorionak. Erik asko. Zorionak. Merezi dira. Zorionak gaur relatz. Oso ondo. Zorionak. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo, Jordi. Hau mundu guztiak ikusikoik. Gaur zein deken. Dana mondote. Zaka bate zalantza ikortan. Bai. Hasieratik ez dut pentseu irabazitan eukala. Neurtzen joanaz, kuadrizadeko bastante kargeute, baitu bat besteak. Opa, palantza! Venga! Venga, larra! Opa, euski! Oso ondo! Opa, irukote! Oso ondo! Apa, euski! Apa, palantza! Oso ondo! Euski, oso ondo. Venga, zorionak. Zorionak, larra. Venga. Zorionak, makina. Treona. Erakustaldi, larra. Aierdik egin duna. Palantza. Erraz. Aprotxatu, hau jan. Euski. Hostia. Grande, grande. Ikusi gaitu dut hor, eta esan dut, sakatu ezkero apur bet, ikusi dut hau bidezidorrean igual apurtxu justo, eta esan dut. Alba dote joango naz aurrera. Aierdi ezibizi eman du, ikusi da ze nola da hon, eta zorionak eman da gu guztua. Nekauta guztua, baina nekauta guain. Oso na! Hostia! Ja! Venga, hostia, apa, erantzu! Oso ondo erantzu, Venga! Hortxe dauta, Hortxe dau! Amare! Bako neka txikimila, venga! Apane! Apa, Iñaki! Apane, apa, Iñaki! Venga, bigote! Venga! No. Nola, rekuperazun. Argi daukotena da ez dutela amorerik emango, ni urten alnazen bitartien jarraituko dut aurrera. Gaur egisa da Lehoko kontrolgunean, ostras, zalantzan egonaz
jarraitxo edo ez. Eta mina igual momentu batzutan albo batera izten dozu, da garripetzen dozuna da azkena zeltzia. Hostia. Hostia. Iñaki egin bikain. Iñaki es un sol. Iñaki es la leche. Bai, oso posiberekin asko animetan dau, asko motibetan dau, askotan niri asko animetiak be agobia moduan itzen duz, baina Iñaki badaki noiz animau. Eta nerekin asmatu dau 100%, oso posik. Aupa, venga! Oso ondo! Apa, Txomit! Apa, Kalderete! Aupa! Apa, Irantzu! Bueno. Norto, nor iritsi da aurrena? Aierdi. Aierdi jauna. Aierdi? Zorionak Aierdi. Eskerrik asko. Gaineroko boste dire, zorionak. Orain, atxeden hartu ezaun, eta 20 minutu ingurun, konforme? Bai. Yes! Segi. Guazan. Guazan. Dios, que ya... Primero bi motxilakin eto ditxek. Elegante, bi motxilakin batekin baino beto. Bai, guzta bintzat, probo eben neuken da guzta bintzat. Hala aurrea eta atzea ez eroitzeko eta oso ondo, bai. Horre beraka, gainea aurrea eroitare minik hartzeko ez, da kristona guztauta. Bihar gainea bikin irten behar dut, aurre hasieratik. Montxilek herri dula eta kejoka dabil, baina gure horri ginen arratik gine baita lagundu zaurreneko 2 eta patakan da ezkinek kejatu. Azkenen taldeen pentsatzez dut, lagundu behar balema lagundu behar da. Gaur nahi toko duzu izan bezala eta galdu balen manun, galdu ingo nun da arrisko nengo nintzen. Baina kejatzea ze logikoa iruditzen. Hostia, gogorra zara, Zetazu? Ni eske utzik etorri nahaztio, yo no podia más. Nire buru ikusten dut etxien, ze talien egon garen iruretatik, ni izena ze gaurko lastrie orduen nik eneke gureko joan, baina justoa da. Justoa da, baina zuk ere hemen geratzeko neko zenuk ez da? Barkatu. Kalderete. Irantzu. Zalantzan bihuk ditut. Irantzu gehatzo lana askointzuan. Kalderete ere berritze lan hona idaiten. Bueno, nama vuelta. Saldeon jendea. Saldeon. Zer moduz geha? No. Pasara galanta hartuta, danok ere. Bueno, zorionak danoi. Nemizi, bederatzi hoi. Alberto, gure saio honek izena etzekit, abizena ondo irabazia zeukak. Extrem, Bai, hoize extrem. Txomine belauna, zerbait izan du? Extremen ondorioak, Txominen kasuan, belaunen, okertu pixkat, pitxin bat okertu du, baina, berez arazoa ez da oso garrantzitsua. Txorkatila bihurritu du. Markatu, txorkatila edo belauna? Ez, txorkatila izan da. Belauna esan dira zuta. Belauna esala, baina gero, ja behinan ikusio da horkatila zan, baina iso ez. Bueno, Aierdi, zoriona jauna. Eskerrik asko. Zer modu sentitzen zara? Arro, indoten nagaz. Bai, ez da? Aliz indoten guzti emondot. Guzture. Hori da, zeure buruan arriskoan jarri. Eta gero, aurrena, ona. Ane, zer diozu? Neska, zer diozu? Hainbeste sufritu aldezu inoiz. Ez da egit. Da sufriru baldin bagot oso gutxitan. Bai, asko. Gaurkoa izen da... Ez da izan jarri bez. Zorionak zeiroi. Bihar hemen izango zarete. Oetik jeikitzeko modua, egiten baduzu bintzat. Horriak, ze martxa. Alderete, beste egun batez, marraz bestalde. Eta beste egun batez, 2 motxilekin, gaur ere. Hau da, kastigo Bai. Lan haitzen ere. Kejaten hasitzen dugu kejanik ez, ja gaur 3. egune motxili eruten da...
bueno, askan eginen biran gauza bat eta listo, baina kejaten hastegotan, neu animatena. Irantzu, zer egin jozu? Dana mondotela utzik gelditzunaz. Horreri zinako egin aurre ez. Ni aleginduna segitzen eta ez izten pasetan, baina zen izan dut. Baina, azkeneko jetxieran, txomini, gertatu zaiona. Gertatu arte, bostak elkarren segidatzen hilara batean. Bai. Hilara batean. Kontua da, ni penaz geratu naiz, hemen bestela espreina izango genuen eta. Segurenik bai. Azkenien nire kontzientzize tranquil dauz, aldoten guztiz eitzen badoten, gaurko moduen, atzoko moduen, da lagundu behar zen duten, lagundu dut. Erdi, torri hona mesedez. Kontu, zeu izan zara, hemen, lehenena eta gaur, bizari izango dituzu. Bat, masajea, nahi baduzu. Bai. Katu beltzaren, sineskeriarekin, gaur bukatu duzu. Zeu, hori batetik. Masajea nahi duzu? Bai. Vale. Bigarren saria. Malko errazeko altzea zu? Ez. Ez dago ez, txurerik? Ez. Nik ere ez, baina lehenko nonaino etorritza izkidan, Orduan, guzi hau. Arratietik joan zara, emoteko egurre. Famili eta lagunekaz, egingo dozu gailurre! Espero dugu ondo pasetan egotea, disfrutetan egotea esperientziegaz, eta mendiegaz bai, gu oso harro gauz zuki indakoagaz, así que aurrera, Ni maite zaitut pilo bat, ni bakarrik pentsen hauen helduko zinela bigarren egunera, baina, maite zaitut. Agur. Nortu ziren? Familie guztie, lagunek eta emaztea eta alabak. Bueno, animo faltarik ez daukazu. Ez. Beti dekoaz buruen, beraz. Bai. Oso ondo, Aiardi, zorionak. Eskerrik asko. Venga, segiaren. Salo bat aherren ditz. Hori txute bat da. Atzo, motivazio aldetik irabazi neuen, baina nintzen sentidu oso gusture. Gaur gusture sentidunez, eta honek gainera indar gehiago moten dozte aurrera iteko. Jo ezagun aurrera. Zuek hirurok. Argi eta garbi izan da. Zuetako bat etxera joango da. Eta hori, seikote honek erabakiko du. Zuetako bakoitzak, ohartaulan idatzi beharko duzue, marra zeharkatuko ez duen korrikalariaren izena. Eta, berdinketarik balego, kalderetek erabakiko du, nork ez duen marra zeharkatuko. Bera baita, talde gorriaren kapitaina. Nik zutako bakoitzari, hitz egiteko aukera, eman nahi diot. Txomin? Txajuteko ikestakaz guztuan nabil, eta egunetik eguna hilarraz sentiutena, eta hori, aldan guzti launtzeot, eta hori dana. Irantzu? Nik komente gure dut, gaur ni izena zela taldi atzien etzi dabela, orden ni petzetan dut merezidu dabiela eurek gelditzien. Besterik barik. Justiziaren kontzeptua kirolean eta leian. Hor, tesi asko egin daitezke horren inguruan. Kalderete? Ni gaurre atzo bezala. Danok eman deu, nik zeitzeko ilusio handi dauket aurrea, indartxu ikusten egin eta holako esperientzi berriz ez uste tokako zuten bizitzea. Eta, erak horre bere eskun dauken aukera emateko. Oso ondo. Venga. Idatzi, ohartaulan izena. Taulak erakusten hasiko gara. Ane? Ez da eser pertsonala. Eman buelta.
Kalderete. Zergatik kalderete? Ba, uste dutelako txominek asko daukela muteko, kalderetek bebai. Txominek igual gehiago, ez dakit, da irantzu ez du gure esan neska bakarra hemen, da apur bat apoio hortan. Vale, kalderete, bat. Aiardi? Ai. Ota? Irantzu. Irantzu? Zergatik irantzu? Lehenengo gunetik erizpide bardine jarraitu dute nominazioak iterakoan edo. Pentsetan dute saio honetan indartsuenak aurrera behar deuriela. Bueno, bat eta bat. Txomin, laseixeago? Ez. Danak iruzi arte ez. Ez da txarra horrelaztea, Ez, hola nazilike. Ez da txarra horrelaztea. Auskin, ia. Egon. Kalderete, zer uste duzu? Auskine jarriko zuela. Ja, gizuz bardo ze jarri. Ega. Kalderete. Zergatik kalderete? Ba, egia esan da, ez zaitela bate gustatu batzu entzun komentarioa, bueno, pentsatu zuna nire gatiken, porque azkeneko sprintoi ni uste enula nik erabaki, sprinta egin behar zanik, ez? Hori zuek erabaki zinuen. Da ni uste nire lekun, egon da, danak gauza igual egon zuela. Auskine zigortu, bai, nik unuzkalde tion banitz, nik bozkatuko dute. Larra? Irantzu. Gauza bat gaur ez zait igual gustau bakit beroaldian esan dula kalderetek adiz iritsi danean bi motxilakin etorri dela eta gize eta ez? Piskat keja puntuakin bakit beroaldian esan dula. Irutu zait zu bi motxila ekarri behituzu laguntzeat idala eta gero ekarri behituzu ez kejau. Alare aukera bat nahi dut eman. Irutu zaitelako beroaldian esan dula eta Bueno, Bina, irantzu, zure hitzek, ez dute izan atzo taniten hitzek izan zuten eragin bera, Ez. Momentuz. Iñaki, ea. Bueno. Ni kalderetei, ez behakin ez erdoketelako, baina hasiera baten txominda irantzun ekiponean, kariño berezi dauket bi persona horiei, eta bi persona izin nominatu nik. Bueno, oso ondo. Jose, zalantzaz beteta ez da? Bai. Zergatik zalantzak? Bi gemezi hemen egotia eta duda asko, irantzuk gehatzo lan asko intzua, eta asko gustatu izaten fisiko ondidaka, ez du etxitzen, da kalderet ere berretz lan hona idaiten, da biri aukera ematek ez, da zalantzan behuk ditut. Bueno, nama vuelta. Kalderete. Bueno, kalderete, lau boskazuk, bi irantzuk, beraz, txomin, irantzu, aurrera. Apur bat txarto sentitzena, beste bat kaleratzie, nik faio duten nien, apur bat injustua da, ez? Bueno, aurrela da, kalderete. Zerbait izan egiko altzen duke, agurtu horretik edo... Oboetu isilik egotea, bero aldian behar bada. Bai, ez da? Bakarren bat egin, ez usteko bat hartu duzu. Bueno, igual bai. Vale, hortan utziko dugu. Bai. Ez duzu ezer gehiago gaineratu nahi. Ez da, diruten justoa danik. Lan da lan bestentzako eta gero etxea. Bueno, ikusko da. Hemendi aurrea zeina hemen zidon seitzea, hau. Zorionak, hemen erakutsi duzun guztiagatik, ez sasoiaren gatik bakarrik, erakutsitako baloren gatik, mendia bizitzeko moduagatik, eta horixe, ongi segi, zegamara. Bai. Eta orain, nahi duena bintzat, agurtu bezala, kalderete merezi duen moduan. Venga.
Bai, nor bota dutenen etxea, batuntzako igual ondo torko zaie, porque hala dauke aukera gehiago aurrea joteko. Hori, gauzate ondo. Tato. Bai. Lasai. Dia prestatiko, ez da horregatio... Lehen esan dizatik, beste zerratik. Bale. Haserre eta etxitatuak kalderete etxera, baina 7 etapa hauetan mendizale peto-petoa dela erakutsi digu. Eta egindako lanarekin, harro har dezala Zegamarako bidea. 3 erregeen maila gero eta gertuago dago, eta estrategiak nabarmenagoak dira egunak joan ahala. Indartsu egotea ez da nahikoa. 8 lehiakide baino ez dira geratzen. Hostia, beti gabiz bardi. Zako koño dauz marka, pa. Gero esateko subire joateko? Garbi-garbi. Bujaruelo, arutz! Ei, guatzen! Hau asfaltotik dala, jerre amaika segi berdeu. Para, Ni hartu zu? Bai. Para. Atzore aurrenengo kilometroan arpeitxarra eta berrota bintzizkin. Zuetako bat hemen geratzea. Amaitu da, berarentzat, 3 erregen mailako bidea. Venga, hor dizkuta, hostia! Venga! Zer da, han eskuitza? Hor gauz! Nun? Hor, hemen dauz! Horre baina. Venga, 50, venga, ba! Euskin, apurbet, Euskin! Antzio! Bai. Venga! Etapa bukaera hemen da zuentzat, bale? Hau da finala. Epa! Eta mierda! Guztia guazet oztikela gudinak, Bai. Oso ondo guaz, gugurea. Horantxe bertan ez dakizu, 2. edo 3. zareten. Hori azteko. Ez ga jugo txea, Nik ezin eta ritmo jarraitu. Animo, Bale? Bai. Venga! Bezidik eta, Bale?